infernuko bideak auspotzen. Zein ezaugarri bete behar dira tradizionala izateko? Zerk egiten du objektu bat, ospakizun bat, doinu bat, tradizio? Bertan sortua izateak, egunerokoan sakon erroturik egoteak? Denbora izan liteke eguneroko zerbait, beinola besterik gabe arruntazena tradizional bihurtzen duen magia. Baina, zenbat denbora behar da horretarako? Urteak, hamarkadak, mendeak? Bitxia da nola egun tradizionaltzat daukagun tresna bat. Erritmo batzuk modernitatearen ikur izan ziren duela ezain beste, eta uste baino denbora gutxiago behar izan zuten tradizioan sakon errotzeko. Soinu txikiaz ari gara noski. 19. mendeak aldaketa handiak ekarri zituen. Industrializazioa, zientzia eta teknologiaren garapen azkarra. Modernitatea etenik gabe edatzen ari zen trenbide sare itxurapean. Trenaren presentziak etorkizuna esan nahi zuen askorentzat, aurrera joatea, bizimodu hobe baterako itxaropena. Beste batzuentzat ordea, begirada eta balore tradizionalen galera ere bazekartzan burdinbideak, abiadura zoroa eta iparra galtzea. Gregorio Hamaseigarrena aita santuak ferrokarrila debekatu nahi izan zuen. Frantziako enperadoreari esanez, chemin de fer baino, chemin d'enfer zirela. Hau da, burdinbideak baino, infernu bideak ekarriko zituela garai berriak. Ideia arriskutsuak azkarregi zabaltzen omen zituen. Gurera ere ideiak bakarrik ez, arrabots eta doinu berriak ere ekarri zituen. Hauen artean luze geratzeko etorri zen trikitia edo soinu txikia. Burdinbidetik etorritako italiar langileek ekarri zuten instrumentua, eta bertako danbolintero, albokari eta dultzaineroen errepertorioak jotzeko erabiltzen hasi zen luzegabe. Abantaila ugari zuen instrumentu berriak, arina zen aldean eramateko, eta aldi berean beste musika tresnek baino soinu aukera zabalagoa eskaintzen zuen. Panderoaren onomatopeia hotsetik hartu zuen izena. Trikiti, trikiti, eta astapenetik egonda erritmoari eta dantzari estuki lotua. 19. mendetik bertatik toki berezia izan zuen erromerietan eta herritarren dantzarako grinan. Etzen hala izan ordea, elizkoienen artean. Elizgizonek eta kontserbadoreenek ez zuten begionez ikusi soinu txikia, eta honek inguruan eragiten zuena. Jendea lotuan dantzatzera tentatzen zuela salatu baitzuten, eta hortik etorriko zitzaion infernuko auspoa ez izena. Nola ez, infernuko bidetik etorritako berrikuntza izan da. Nazionalista tradizionalenek ere ez zuten begionez ikusi hasieran, ez baitzuten bertako instrumentutzat hartzen, eta Espainiar gerra zibilaren ostera arte irauntzien horrek. Gerraren ostean eta diktaduran zehar baina, beste esanahi batzuk ere hartu zituen soinuak. Frankismoan, galarazirik zegoen euskaraz abestea, eta lotuan dantzatzea, baina trikitiak eutsi egin zion garai horietan ere, ezkutuan, volumena jaitsiz, klandestinitatearen beharretara apalduz, baina erabat isildu gabe. Herriak nahi izan zuen bertakotu trikitia, eta ordutik ona mantendu eginda gainera, honen presentzia gure plaza eta festetan. Moldatzen jakindu garaiko dantza eta arnas beharrei. Italiar langileek ekarritako instrumentuari 2 botoi gehitu zizkion Jacinto Ribas Elgeta trikitilariak, eta hala jaso zuten bere ondorengoek ere. Handik aurrera, hamarkadaz hamarkada, belaunaldiz belaunaldi, berrikuntzak, fusioak, oinarri erritmiko anitzak, sintetizadoreak, onartu ditu trikitiak. Bere gorputz txikiak erresonantzia gaitasun itzela duela
behin eta berriro erakutsiz. Juan Mari Beltran musikari eta musikologoak dioen moduan, ezpada aldatzen, ez da mantentzen, eta ezpada mantentzen, hil egiten da. Entzun duzun hau Euskal Herriko historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Soinu txikien bilduma bikaina dute Oiartzungo Soinuenea museoan. Tartean proiektu honetan erabili duguna, zengotitak egindakoa. Atal honen gidoia Aintzane Usandizagarena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.